Eta hemen zure etxein gerun dausen lurrek eta arloak eta horrek badauki izenik? Soloak eta bere badauki izenik? Bai, deuki ez, esate baterako meko sarrerako ateko ribotorto. Dana doa, santuen izenakaz. Ribotorto zan, leku bet San Francisco ebilten zana. Hori, frantziskanak izin zian alez. San Francisco. Ibilten zan alez, ribotorto, horrek, sarrerakoak. Horrik lurrok, Sirian, meko herriko neskatzi beto indala, ez dakiz emeturte, sartu zen horra moja. Deron berziteuren dotea. Diru ezeukenak, emon behar ziteuen, ordeazko lurre edo soloa edo soloa saldutaren diru edo, terrigorri zituzen. Dori solori izin zen, moja joan zanen aitena. Erreken kontran dauna, muro nusi dauna, hortxe. Eta motzen dote, alabeari, hor sartzeako. Eurek sarraturen jana hormakaz beti azite gora, eta horretik edik izena ribotorto. Da gero, barruen, dauko beste batek izena San Jose. Eta da, arlorik eta hundiena, ja Parador Bizkai arantzadoan arlo nausi, Da gero, dau, beste bat Nazaret. Eurek soloan nik dekotan eta eurek erabiti horrena guazaten hortuaririko, eta loratek eta lorek minteko hori dan hori deko Nazaret. Bestea San Jose, da bestea ribotorto, hor aportuten zirean jadanak.